Leo Suegas, argi eta garbi. Eta hori segin dute, pentsateko, jaibatxo benue, pentsamilako dago sartxie, hau, jai egita dauen barruen. Hau da, domeka daratan, arregie kontxa irabazi duen. Eta irabaztie garrantzitsue izan dabe, betida garrantzitsue, zelan irabazten da. Eta nik horren guztiek ezekuiten dutez, guztiek, entrenadoriek eta oso gente jatorrala, oso gente zintzue, eta hori bet balora indidu. Eta beste gauza bat, hasi urduko ja guztiek da, bakotxan izena esaten, gogoratu, Berrioko beste neskapi egon dira da, kontxan, Zumaiz Egaz, Desi Iglesias eta Biki Piñeiro. Txalo bat eurentzake. Arraulariekaz eta zeranez, Patoile, Kantabrikoko Maradona, Gorka Alberri!
Eta gaur azikeratik borrokan asko sufridu duzue, eta arraunlari ikazber behinde azkeneko 500 metroak, bueno, ez dakizela kalifikatu, baina... Bai, nik ez segun ikusi talde bat gaur entregatu da bezala entregatzea. Arrauna beti da gogorra beti ematen da dena, baina sinizio esazuerenok gaur hemen atzean dauden eta alde horretik gulta duten arrauna iranak egin dutena, hori ez dago munduren entrenatzailetik, hori erakutsi edo eskatu dezakena, hori bedaio bakarrekin dute, Bermiokara dela gobean. Hobea izan dela, baina momentu baten bezaitzu ikusi zalantzakaz, bandera galdu, egunek aurrera joan, jente asko pregunteten zen pasaten jako Bermioko traineruari, zuketik konfiantza mantendu dozu eta azkenien frutu da gero. Konfidantza neurriak ordo delako. Nik badaki udan honetan, aurreko udaran eta aurreko udaran baino azkar dago eta hobeto bizikarela. Gertatzen dana eta kiroltasuna sonautu behar dugu, ligan behintzat, ondarru bila gu baino bi esan dela. Baina gu betik bigarren, askotan egin dugu, ligan bigarren gaude, esaztu bigarren gaude, gaude 10 bigarren gaude, txapeketa dena irabazi ditugu, zorionez kontxako bandera ere bai, zorionak ondarru bila egin eta gu guria, Bermeok irabaztezuna diskoratu dago, eta irabaztezuna aurkaria zorion du. Bueno, eta Jon Salzamendiri laguntzailea, eskoiko eskue edo eskerreko edo biak, Angel Arraiaga da, eta Angel Epe, zehau zer esan behar duzko, Angel. Gotza hau da, Zorion nahi Bermeoko herriari, egin bat joan koinatu gai, baina nire mentorea arran munduan, behakin asko ikasitelako, eta hemen nire atzen darako atzatea barra diraka, oso atzeako egia, baina desde luego que bihotzez oso bihotzez onegia. Arran munduan hauekin asko ikasiet, eta netzako gero arte bat bakarrik izango da gaurko espakizuna. Bermioko herriai, onena opaio, nire helburua beste erronka da, Zarauzko kluban ikoa entrenatzaile moduan, Jonen Bainonakin, noski, eta hemen dira aurrean, jarrik asko Bermio. Karo, antzilatazio garrandiagari! Bueno, Jon, ezin dut amaitu, kasetari moduen galdetu bati. Datorren urtiezo. Egon ba, galdera, importantzia eta. Bueno, datorren urtien Salzamendi, Bermio. Gaurkua asko kostatu da, disfrutazio zazueran hor benetan. Ikasi zu zenpe, ja. Emoten zu atletikeko jodoro. Ez zonbaratu. Errespetu guztia egin. Ez zonbaratu. Gaur disfrutatu, gaurkua errepikatzea oso zaila da, baloratu eta disfrutatu. Urrengo astean Bermio berriz estropa daukagu, ni entrenatzaile momentuz Bermioko entrenatzaile naiz, zuekana nahi zuelako, eta hemen atzen dauden ameditelako. Nire erronka horrekoa da Bermion zueri berriz ere arbada nintzat beste ikurriña bat ezintzea, eta esan dezakedan bakarra, urrengo eganderako argi eta largi egongo da, zein izango da, edo zein izango ez da nadabagitzake, urrengo urteko Bermiako entrenatzailea. Beraz, nire konsekua gaur disfrutatu eta esklusiba bat emango dizu. Ni urrengo urte Bermeoko entrenatzaile ez ba naiz, ez naiz beste inongo entrenatzaile izango. Pero eso, jatuko naiz. Karo, Jon Salzamendiri. Bueno, eta gure traielu horretan aurten arrantzale egunien omenaldi bat egitoie, ondo merezitatue, 25 urte da luzerako Bermioko arraun elkartean, infantietan, kadetietan, juvenilietan, danatan, ez da izan bat urterako zen, lego jo gaztiago da. Bueno, Iker, zeure 6 garran kontxie da. Bai, eta beti nahi dute gaur bat esan. Pasan azkien, esan eban telebizatik, Bermeoko jentik itxikusen hauela Donostiko Ramban. Eta gaur esan behar dut, Gustavo ere Bermeoko herriari, txapelak edu, ospiz ezari, eta ospiz egara. Eta... Apa Bermeo!
bezarka bat bai, berrion beste traineru bat daukagulako, traineruen gaztiena, eta etorkizune bizirik mantendu gure bat dugu, bigarren traineru hori indartu egin behar dugu, danon laguntziena. Apa gutik! Eta eskerrik asko zuen laguntza gaitik. A ber, horratzen dauen disokei erozadan, ipini mesedez diskoa. Entzun eta gustatzen batzuen €3 bakarrik aldo zu erosi. Ipini diskoa mesedez.